Askapenatik herrialde katalanetan tolatutako brigadako kidea gea. Pais Valentzian hasi genuen gure bidea, kronikaia webgunien eskuragarri dakazue, baina bide honetan, orain arte Printzipatian ezaututugun borroka eta mugimenduak azalduko ditugu. Ekologismotik hasita, Gironan Noala MAT plataformakin bildu ginen. MAT, Europar Batasunak finantzatutako eta Generalitatean babesa dakan goi tentsioko linea bada. Bestalde, Salben Lenporda talde ekologistakin egon ginen, urbanizazio proiektu kapitalistan aurrian iten nahi dian lana ezautzeko. Esan berra dago, hainbat proiektu gelditzea lortu duela. Horretaz gain, orain nahiko boom mediatikoa izan duen kanbi esen ere egon gara, orain berreraikitze prozesuan dagoena, eta auzoentzako espazio bat eskaintzea daukan, hori burua daukan. Horretaz gain, Baion ere egon gara, eta burua más o menos iguala izango zen, auzokidentzako espazio bat eskaintzea. Horrekin batera, kooperatibismoare landu dugu, COP55 hasita, orain kooperatibismo finantziarioa lantzen duena eta gutxi barru egoitza bat edukiko duena Bilbon. Eta Ciutat Invisible ere egon gara, batez ere liburutegi alternatiboa. Eta bestalde, fasismoaren aurkako borroka, Pais Valentzian beharrezkoa izateaz gain, Printzipatian ere hala dela ikusi dugu. Biken egon ginen, Josep Angladaren Plataforma per Katalunia alderdiak 5 zinegotzi ditu. Eta fasismoaren eta razismoaren aurkako plataformarekin bildu ginen, hori azaltzeko. KUPek ere lan handia egin du fasismoaren kontra, baina ez da KUPen hildo bakarra, KUP behan eta ezkerrean sortutako mugimendu bat da. Bere militanteak herri mugimenduko kideak dira, eta herri langilearen ahotsa instituzioetara zabaltzeko sortu zen. Eztabaida sakon eta lan handi baten ostean hauteskundeetara aurkeztea erabaki zuten eta 3 parlamentari lortu zituzten, David Fernández, Kim Arrufat eta Isabel Vallet. Haiekin eta KUPeko lehenengo zinegotzitako bat izandako anarekin bildu ginen, eta azaldu ziguten zein den orain arte egin duten lana. Maila lokalean ere lan handia egin dute, Reusen esaterako osasungintza publikoaren korrupzioan kontrako lana oso handia izan da, eta San Cugaten ere Ziuren hiri proiektuaren aurkako lan ere oso handia izan da. Eta bestalde, ezker independentistaren barneko eragileekin izan gara, Printzipatian MDT-ren estrategia ezagutu dugu, eta Arran gazte antolakundearekin bildu ginen Sabadellen, euren borroka eta gurea uztartzeko. Bihar iraiak 11 dia da eguna da, hainbat mobilizazio ezberdin daude deituta Bartzelona hirian, eta egun batzuk barru kronika eskegiko dugu egunean.